Musikarien izenean etorri gara, zenbait musikarien izenean bederen, eta gure elkartasuna adierazteko auziperatuei egunkariaren kasu ulergaitz horretan, eta besterik gabe, uste dut zenbait alorreko euskaldun jende asko dagoeneko manifestatu dela, auzi ulergaitz horren aurrian berriz esan behar dut, eta gu ere gure apurra ekartze etorri gara. Gertatzen baina nik uste importanta dela hemen egotea eta gutxienez babes hori eta gure berotasuna ematea. Gure aldetik babesa nahiko apala da, ez da gauza hundik lortzeko itxaropenik guzienekin, baina, gizu dalako gauza simbolikoak egin behar izaten dira. Hortan nahi nik egin esan gauzarekin gauza dauden moduan sinistu gehiago ez dut egiten. Nik usten dut auzi hau da desproposito bat, eta hainbeste denbora eta nik usten dut etorrin biadalalako deialdietara, ze adierazteko bez gara nekatuko, ez? Berak aurrera itxen dabe, baina gizarteak be bai, eta momenturen baten hau soluzio bat eman beharko jako. Hemen azkenean herriekin batetik sortutako gauza bat izan zen egunkari, eta azkenean gauzak aurrerakoiak herria sortutakoa dira, eta hau nunbaitetik bueltan monbia baldin bajako herriaren indarrez izango da, besterik ikusten da, zenbat urtetan ez da benez errein, eta zehozer hortzekotan herritxik sortako da, eta guk aldogunen nian, gure babesa moten dugu. Erantzun bat, erantzun asko eman dira, eta oraindik ere dirudi pixkataiek markatu diguten musikara dantzan gabiltzala oraindik ere, ez da kontu honekin. Garaia da, erantzunez erantzun, nolabait ere, eta ahalik eta hainbeste musikari egon da gu gure musika egin, da gu gure doinura dantzatzeko eta gure doinura aritzeko. Eta pixka bat, nik usten dut gaurko talde honek hori esateko kapazitatea badula, ez da? Zentzugabekeria da gertatzen ari dana orain, eta orain dala 6 urte gertatu zana ere, ez? Orduan, bidegabekeria oraindik mantentzen bada, gu ere hortxe egon beharko gara, honi buelta emon nahian eta protesta egiten, ez? Uste dut gure eskubideak urratzen direla gaur egun, orain dela hainbat urte urratzen ziren beste, eta uste dut horren kontra egon behar dela protesta egiten, eta horregaitik gaude hemen, ez?